veganoa edo veganismoa gorakadan dela, baino ez bakarrik hori, baizik eta flexitariana, edo hau da, naiz aragijale izan, asten pare bat aldiz esaten duela. Bueno, nik nahi dut, jan, aragigabeko zehozer gaur, zaintzearen bakarrik, olakoare badau, eta ez da zertan etiketatu. Baina, ez da zetan zaintzean, aragia jatea ez da txarra. Ez da zaintzearen, nik da gehien bat, nahi dut esan, nik ondo ikusten dut, egotea produktua veganoen dago, nietzako gozada bada. Danetik jaten dugunentzako, eta horrelako jatetxeak egotea, hori gozada bada, bertara jun, eta asiatiko batera jute banen moduan, ero mexikar batera jute banen moduan, hori, da beste esperientzi bat, eta gaina ze bueltak ematen dizkioten, da nahi, plater ezberdinak, eta ateatzeko, eta hori gozada bada, ni bikain iruditzen zain gaina. Baina zaintzean ikuspuntu ez zabaldu dezakegu gehiago, eta ez da zaindu bakarrik, kolesterolangatik, edo bihotzeko arazon, ere bai izan daiteke, zaintzea izan daiteke osagai eta azken finen denetatik jatea. Zer askotan, hori, goaz betiko hiru gauzetara eta faltazaizkigu vitamina batzuk edo. Orduan hori da, denetatik jan behar dela, eta esaten du, aste honetan bi aldiz jadot aragi, guain ingo dut. Ero aragirik ez du jango gaurkoan. Edo arraie, edo arrautze, edo dena delakoa. Guk hori etxean, guk askotan iten du, eta beti hori garrantzitsua da, umeak izan da eskolan jaten dutena, leheti behiratu horrena eskolan zean jan duten, eta zuk esatu nuzuna, eguerdian aragia arraia jama dute, iuntzean ez da zetan beste berrio proteina sartu behar, beste motatakoa, barezkiekin indakoa, hori bai. Zabala da do. Hor ere bai argi azaltze zen ez, hola gerturatzen nahi den aigeanak ez du beti kanpora botako jendea baizik, eta azken finean denogoaz probatzen eta denagoaz gerturatzen sukaldaritza eta holako elikadura estilotara, ordun. Kontu izan behar da, azken finen hemen kozinatzen nahi geha eta ekoizkine dauzkegu hemen lehengaiak eta ikuitzeko modukoa. Ez da ultraprozesatu. Hor da pixkat koxka. Elikadura mota ontara gerturatzekoan kontuz ultraprozesatukin. Ze horre ere mundua da. Horre saltzen, horre ikusten dira, aurkezten dira, produktu vegano ez da izer, baina horre ere besteak horrek zuk esatu duzuna, izan aldia hamburguesa batzuk, auskalo nola prestatu dituzten da, eta horbe, ez, eiteko moduan ero, ez, izan alda, igual, hamburguesa besteetako ultraprozesatu hamburguesa aragi, hamburguesa bezain kaltegarria, nahi dut esan. Bai, edo, ez dizkigunak emango behar ditun vitaminak edo behar ditun onoragarrioik, mantenu gaioik. Horbe batzutan, bai erabiltzen dituzte gehigarriak. Nahiz eta aragirik eta animali jatorriko ezer sartu, zaporia indartzeko produktuak eta olakoak gehitzen dizkietela, olako gauzak ere bada. Hori da, eta bar. Eta egi esan, ultraprozesatu hitzek ere nahiko ospe txarra dauke fast foodak bezala. Orduan, lehen, ironi modun sartu gea hemen agurran, eta esan dugu fast food izena, kontziente abizena. Orduan hori da, pixkat ezberdintzeko ematen do fast foodan ospetxar hori edo kentzeko abizen bat behar dula. Kontzientea, inteligente da, dimentsua. Eta hola da, abaniku zabal bat fast foodak dauken. Zain bat liburu daude horren ingurukoa gainera, eta pena da, hori etiketatu dugula fast fooda zerbait txarra moduan, zekar horri fama eman dioten fast food kateak diez. Nolakoak izan dira, ze eman dutero, ze eskaini digute, ez? Kontzeptu azken finen fast foodena, hemen hainbat birritan edo hainbat alditan errepikatu izan deuna da, presaka zauden baten edo, azkar jateko mokadutxo izango litzeekena. Gure betiko pintxo edo gure betiko gitartekoa. Gure betiko talua. Azken finen, daukezu olako postu bat, askotan kalekoa izango litzekena, eta denboraz larri nabil, edo zoze azkarria nahi dut, edo etxen ez daukete zer prestatzeko gogorik, tita hartzet eta listo. Hori izango litzeke, oinarrin fast foodan benetako filosofia. Dena den, gaur-gaurkoz, antza denez, lehen esan deuna prestatutako janaria hau supermerkatutakoa bat ipat, tokie jaten aizaio fast foodak kate hauei, abizenik gabeko fast food kate hauei. Esan abizena, lasai, bota.
Baina nola esango ba, McDonald's, nola esango Ezin dituzu izen hori, ezin da. Ez da, ipatu ere telepizza eta horiek, mesedez, Jaione? Gauze da, azken finean ere bai, lehen esan deuna, gure betiko ogitartekoa edo lehen genuen hori bai tabernak eta pairatu duela azken finean prestatutako janari honengatik eta kate hauengatik ere bai. Baina bitu, ez da izergatik hola pentsatzen, ze pandemian gauze guzti honekin ere bai, ostalaritzak janari ere prestatutakoa itxeko ekimena hori asko sustatu dunez eta asko sartu denez hortan, ez da izergatik holako sentipen bat ematen dit, azkeneako tabernak eukiko guela holako kamara bero bat, eta kamara hotza, eta prestatuta janari eta jende izango sartuz. Berotu eta zerbitzatu? Bertan prestatu ere? Supermerkatotan bezala, eta kontuz, supermerkatuta zaidea, baina supermerkatu baino lehen gure inguruko arategik izan ditu. Bertan daukienak sukaldea, eta zer nolako jana prestatzen duen, oaintzen bakaia, oaintzen entxalada, oaintzen... Guk askotan esateko, hemen saltzen dituzten hamburguesa olakoa veganoak eta horre, danetik ongo da, ez? Gauza ona, seguru baiet, eta txarra ere bai. Baina asko, etxian egia ez da kostatzen ezer. Eta hainbat errezeta daude olakoak txorienen behin izan ditugu. Eta bezperan egosi badu arroz pixkat integrala, ero arroz normala, edo zein lekale badaukagu, ero kinoa pixkatero hori nastu barazki batzuekin eta hamburguesa oitakoak askoz berkeagoak etxean egin aldituzue eta inongo inbidirik ez du dena izan behar bestei, Eta fast foodakin ere bai, beste bitxikeri bate bai abizenan ingurun, luxuzko fast fooda. Zein ja luxuzko fast fooda? Hamburguesa hauek balio duenak $250, badamakitenak ez dakit nungo boiurra eta ez dakit nungo kabiarra, eta pizza hauek 4 kabiar mota damazkienak eta abakandoa, eta ez dakit, guzti hau. Denatako dago.